Aurrea! Iñaki! Gaixo! Egunon! Zemuz! Zer, lan da laneo? Bai, bitxe, pixkatean. Erki. Makil kontuekin, ez da? Bai. Ja, urte pila da makilu, ja, makile egiten eta... Zenbat? 35 bat. 35 urte, eh? Bai. Makila egiten. Makile egiten. Makila bakarrekin bizitzen. Hemen kontua da makila, hartzea daukat, ez da? Bat hartu ezak? Bai. Objektuaz gain, dala batez ere, errespetua dirazteko, ez da? Erabili izan du dala. Hori da. Hau, ematen zaionari, errespetua agertzeko zera bada. Osea, beti izan du da, norbait kanpotik etortzen danean, hemengo gauza berezia bezala, ematen zaitio makila eta makila daukan zentzua, ez? Errespetua, adizkatzezuna, eta, opari bezala egiten dena. Zuen bezero tipua, klientea, zein den ere? Guk egin ditugu, aite santuatik hasi, eta erregiari, eta herri askotako presidentia, eta horrela egin ditugu. Aita santuari ere bai, eh? Bai, aita santuak etorri zanean Loyolara. Juan Pablo Bigarren, ez da? Bai, orduan Garikotxea zegoen lehendakaria, eta hemen opari zuten makil bat. Eta gehoztikan, Roman egin zuten beatifikazio bat bi monjari, Arabako bi monjari, eta orduan Arabako diputaua erregalatu zetio beste makil bat, aita santuari. Iñaki, hau da zuen nolabait makil estoka, ez da? Hori da. Guretzako garrantzitsuena makilean hau da, egurra. Egurra eta egurrak ematen duen tratamentua. Hau garbi utzi ezagun. Makila, euskal makila esaten duen beti mispira. Bai. Mispirana da beti danik izan dudana, ez bakarri egurren gatikan, baizikan egurra egite zaten tratamentua. Mispira egite zaten marka hauek, hau provokatua dauzte. Erliebe moduko, ez da? Hori da, erliebe moduko hori. Hau bestela, mispira da lisua da, ez dauka errelibik. Eta hau itezatea, udaberrien juten gera basotara, eta basoan arkitu landariak, eta gero, ja neurrikoa landariak, eta ite jo, azalian, kutxila batekin, ite jo marka hauek. Oandik, mendin daola, bizik daola, aldatu gabe daola, eta bai, handaola, basoan da hozten bezala. Azal gainetik? Azal gainetik. Azalian, kutxile sartzen zen jo, egurra aliatu arte. Egite zatie, 3 marka hauek, eta gero erdian pirrila bat, pikado bat. Eta utzitzen da, arkitu duen tokian, han utzitzen du. Markain eta han utzi. Zema demoa, zema turten. Urte betian, udaberritik negu arte. Neguan botatzen gera, eta udaberrin markatu deun makilak, ite dugu moztu, eta ekartzen dugu talerrea. Ikusko pixkat nola lantzen zuen da... Bai. Hor taler kuriosoa daukazu, ez da? Bai, pasa nea. Pasa. Ikusten, hau zarra bada, baina, hemen dauka, hau adarraskua da, poma hau adarraskua da. Ze materialekin ino da? Adarra. Adarra. Hau irigen adarra. Iri baten adarra? Bai, hau adarra da. Iri arraia puska bat. Iria berdu edo, sesena edo... Bai, behia, sesena, adarra hundilena daukanak. Aipa. Zatean, hau beltza izaten du, adarrak izaten du, goiko punta izaten du beltza. Gero egiten da txuritu. Eta gaina huekua izaten da. Adar puska berko, ez da? Handia berko, ez da? Hau ez da neako zati bat ateratzeko. Bai, adar hona. Semiak ere hartu dela, bai dela errelegu hartzen nahi dela? Bai, nik ja jubilatzeko ordua aliatu zait, eta guan semiak hasi izan, nekin. Semiak estudiatzera izela udaretan eta etortzen zen, ja esku bat botatzea, eta, ikasi zuen, hemengo lanak eta gauzak, eta guan ia jubilatzen joala, esan nion, hemen dezu neozitioa, nahi badezu jarraitu, edo talerra itxi, birko dugu, eta... Elduñalde jo. Eta behar, bai.
Beste katebegi bat lotu zaio beraz, Beñat izenekoa, mende luzeetan transmititu den ofizio eta jakintza zaharrari. Eta zertarako, eta Mispira ondo egurrez egindako makil batekin, Urkoari errespetoa azaltzeko. Egunon. Beñat. Hementzen egia. Zer, pintaketa lanetan, o? Bai, argizaia ematen. Argizaia? Bai, hau da makillaren montajea egiten dugunean azkenetako etapa bat. Eta argizaia izaten da egurra eta protegitatzeko. Bai. Eta baita ere brilloa atertzeko. Barnizik eta ematen zaio edo nola tratatzen da, no? Makillak bere tintea barrenean dauka, nahiz eta txuria ikusi esanak entzean, tintea barrenean dauka, eta guk egiten duguna da provokatu karearekin. Kare biziare eman egiten diogu, eta tintea ateatzen zaio. Eta gero, hori egin ondoren, azkeneko fase izango entzatzeko argizaia, pixka brillo emategateko, eta geruza bat izateko. Hau honei gero heldulekua edo jarrita, bukatutu dago litzak? Bai, hau egingo genuke, argizaia eman, utzi zaio pixka bat, egurra txupatzeko, eta gero egingo genuke trapua pasa, brillo atetzeko, eta gero azkeneko egingo genukena izango litzateke metalak pulitu, brilloa eta ateatzeko baita, ere? Eta gero izango litzateke eskultokia jarri eta listo. Nik ez dut oraindik irabazi. Hauen errespetua, bai, ez dut makileik iramango. Begira, makile dotorea. Usten dut, Mispira ondo badaukazuela kanpon, ezta? Bai. Guzti honen jatorria. Bisitatuko dugu? Bai. Oderutzea bat zaizue? Bai. Hori hau. Beñat, hemen. Mispira, guzti honen jatorria, ezta? Hori da. Hau da guzti honen jatorria. Hemen ondo ikusi dezakegu Mispirari egin dizkiogu markak. Aita komentatu duen bezala, hau udaberriaren hasieran egiten dizkiogu markak, eta utziko dugu hurrengo negur arte arbolak zikatrizatu dezan egindako ebaketa hauek. Ebaketa hauek egiten dizkiogu Bitresnabekin, hori da. Pirrilla honekin, hori da. Egiten dizkiogu perrilla pasa, puntuak egiteko, hemendikan pasa, eta gero olatuak kutxilla honekin egiten dizkiogu moztu, eta moztu. Beñat, eta honen esanahia badakizu ezin dan? Edo horrela da, eta kito, horrela jaso dugu historian zehar, eta uin hauek, eta beste luzeetak endako zulotik. Ez dakigu ez esanahia daukan, baina nire ustea esanahi bat daukala ziur baiet. Zergatik beti izan du dira holakoak. Baina egia esan ez dakigu ze esanahi izan dezaken. Bueno, Beñat, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Olaxe segi, urte askoan. Espero dugu. Makila asko inez. Hori da gure intentzioa. Ea, aitak eta ituna gaina. A ber. Bezain ondo jutean. Espero dugu baiet. Iñaki, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Itxeko batek zabaltzeatik. Guri, Etortzeatik. Taino ondo tratatzeatik. Oso ondo, eskerrik asko. Bai, zuri. Euskaldunok eta gainerako noski gauza asko dauzkagu ikasteko. Besteak beste, gure baserritar zaharrak hile luzearekin begira ibiltzen zirela, hippieak bezala. Eta euskal makila errespetua bezala ezin daitekela erosi. Irabazi egin behar da.